Kaixo euskal musika, zer modu zaude? Agur. Ikusi nire azken bideo. Ondo. Zergatik ez? Nirea or zurea? Nire bideoa or zure bideoa? Zure bideoa? Ondo. Entzun dezatela. Otra noche para el bar hemos salido a ver qué pasa. Una vez más nos vamos a drogar. Va subiendo el calentón y se van yendo mis problemas. Una vez más, mañana volverán. El mundo pasa. Otra noche para el bar hemos salido a ver qué pasa. Una vez más nos vamos a drogar. Va subiendo el calentón y se van yendo mis problemas. Una vez más, mañana volverán. El mundo pasa. Otra noche para el bar hemos salido a ver qué pasa. Bueno, ongi etorri lagunak. Hau da nire euskal praktikatzea. This is my euskera praktika. Nire mintza praktika da. Zuri euskal musika. Zuri, eskerik asko. Eta zer gehiago. Mensajeak. Pribatua da, Zetak entzun. Zein da zure kantarik gogokoena? Zaila da. Euskaraz, ala inglesez, ala okorronean. Okorrenean. En general. Okorrenean. Hola esaten da en general. Orokorrean. Ahaha, orokorrean. H-erekin. Eskerik asko dia. Barkatu. Ez dakit. Asko gustatzen zait. Noski gustatzen zait Natalie Merchant. Oso gustatzen zait Natalie Merchant. Bera bikaina. Bere hautsa bikaina perfektua da. Bere hautsak bikaina da. Bere hotsa bikaina da. Eta euskeraz nahiago dut neskak. Euskeraz nola izena du. Olaia Intziarte. Olaia Intziarte nahiago dut. Oso bere hautsa perfektua da nire ustez. Lagunak, partekatu nire live mesedez. Partekatu nire live
eta jarraitu niri euskara ikasten laguntzen jarraitzeko mesedez. Beti bezala. Partekatu mesedez. Batzutan hautzut egin zitzaidan, hautzu egin zitzaidan, hautzu. Zer da, en vez de buscar y traducir, zer da hautzu zitzaidan. Bad, ez dut ulertu, barkatu. Eskerrik asko Sare, jarraitu niri, oso jatorra zara. Laguntza niri, eskerrik asko zure laguntzeagatik. Oso jatorra zara. Zer gehiago. Hatzu ez olvidar. Zitzaidan, baina zitzaidan. Ok. Hatzu olvidar. Eskerrik asko. Egin. A veces olvido zitzaidan. Eskerrik asko Elori, oso jatorra zara. Eskerrik asko, oso jatorra zara. Bai, jarraitu niri lagunek euskaraz laguntzen, euskara laguntzen, ikasten laguntzen jarraitzeko. Eta partekatu nire live mesedez. Hau da nire mintza praktika euskaraz. Ni estatu batuarra naiz eta euskara ikasten ari naiz. Etza atzu da. Bueno, voy a buscar a ver qué quiere decir. Atzu egin zitzaidan. ¿Qué se te olvidó? Estabas hablando con otra persona. Barkatu, Not my business. Ez da nire ofizioa da. Bad translation. Aditza garrantzitsua da. Guazen. Ze axota gazte. Ez da atzu. Ze axotak gazte. Zer imaginatzen dut axotok gazte. ¿Qué decir, joven? Ze axotok gazte. Bai. Ni bazkaltzera noa. Venga. Egun on bat izan dezazula. Venga, bad. Eskerrik asko beti bezala. Behar arte agiana, behar bada. Egunero artean asteburuan ez. Baina astean bai, mintza praktika egin nahi dut. Zurekin. Eta behar arte. Eskerrik asko. Agur. Bazkaltzera. Oraintxe? Ez da... Late. Berandu. Bazkaltzeko ez da berandu? Ama bostetan ez da berandu? Bazkaltzeko egin. Bai ala ez lagunak. Esan, mesedez. Zer ordutan buskaltzen ari zara? Ari zarete. Nire ustez, 3 de la irutan arratsaldean berandua da. Nire ustez. Baina ez dakit hemen. Beste sistema badago. Bueno. Lagunek,
Jarraitu nire mesedez euskara ikasten laguntzen jarraitzeko. Eta partekatu mesedez. Partekatu nire live. Batez ere, hemen dago. Batez ere. Eta batez ere, partekatu euskaraz hitz egiten ez duten lagunekin. Garrantzitsua podria ser. Berentzat. Gaizki idatza duzu ez da atzu. Abai? Ondago. Eskerrik asko, punto. Atzu idazten da. Gaizki idatzi duzu ez da atzu. Non? Hemen? Hemen? Azkenean? Atzu. Atzu. Nola edazten da? Atzu. Punto. Mesedez. Esan li. Ez dut ulertu barkatu. Escribiste mal y olvidaste. Hemen normalean bi eta erdian edo irutan bazkaltzen da. Bai. Pixka bat barandua da, ez da? Berandua da, pixka bat. Asko ez, baina pixka bat. Zer moduz lagunak. Bueno. Ongi etorri nire klasera. Egin dezagun laburpena bat. Saiatzen euskaraz ikasten saiatzen ari naiz. Zergatik ez. Eta mesedez jarraitu nire euskaraz ikasten laguntzen jarraitzeko. Mesedez zuzendu nire akatsak. Eta belarri ona duzu. Oparrak, no. Peñagarria da, no me corrigéis, zuzendu nire. Joan egin behar naizkat, baina espero dut asko ikastea. Eskerrik askatutite. Oso jatorri zara, bihar arte, agur. Eskerrik asko maider. Oso jatorra zare partetzako nire live, Arratsaldeon eta ondenoi. Kaixo aita Josain. Kaixo peio, kaixo punto. Kaixo denek. Eskerrik asko Uritz, oso jatorra zara, Uritz. Regalo zurentzat. Zer nahi duzu? Katua, robot, payaso o diablo. Zer nahi duzu? Uritz. Kaixo aino, kaixo endika. Un regalo para ti. Un regalo, nola esaten da, un regalo lagunek. Non zaude oraintxe bertan, ni Donostian naiz. Nongoa zara, endika nongoa zara. Opari bat. Hori da, eskerrik asko mailen. Uritz, opari bat zuretzat, zer nahi duzu? Katua, nahi duzu robot,
robotoa, euskaraz, robotoa, edo nola esaten da fantasmoa. Fantasmo nahi duzu? Bueno, berandua da. Zu opari paiasua da. Uri. Eskerik asko, oso jatorra zara. Txa. Beste arte, baina eskerik asko aita Josian. Gero arte. Bueno. Egin dezagun laburpena bat. Entzuten didazu bai. Hau da nire arratsaldeko praktika da. Musika lasaio, bueno, musika normala jo behar dut. Aldut. Musika normala jo aldut. Mesedez, partekatu nire live. Asko laguntzen dit. Eta batzuetan give me song recommendations. Please. Eta emana beste gomendioak mesedez. Hori da. Stop it. Eta jarraitu nire mesedez. Euskara laguntzen Euskaraz ikasten laguntzen jarraitzeko. Mesedez. Eskabidean hori da. Anube? Oops. Hemen gaude. Oh, Radio Rebelde, euskaraz edo ederaz. Horregatik nire klasean euskeraz hitz egiten dugu, Kontuz. Kaixo Gabilondo, eskerik asko irate. Eskerik asko. Zutan, zentzu bia. Hau da euskeraz, ziur. Hau da nire playlist, lagunak. Kaixo Scott, Spotifyen, begira. Zazpi saves. Jarraitu nire Spotifyen bere bai. Ni musikaria naiz, estatu batuarra naiz, Mexiko berrikoa naiz, baina orain Euskal Herrira torri nintzen Euskara ikasteko duela urte bat, eta orain, orain, datorren astean, Euskaltegi azten ari naiz, berriro. Bai, Radio Rebelde euskeraz dago, hori da, goazen. Eta nire kontua TikToken musika euskeraz entzuten ari naiz. Adibidez, gaur, arenez 6, lehen aldiz entzuten dut gaur. Eta musika euskeraz entzuten dut euskeraz ikasteko. Bai, eskerik asko irrati oso jatorra zara. Lagunak,
partekatu nire live mesedez eta jarraitu nire euskaraz ikasten laguntzen jarraitzeko. Goazen, laburpena bat, zer gehiago. Berandua, tarde. Nire beldurua, gosh, I always forget that word. Goal, meta. Helburua. Nire helburua aste honetan 1200 arpideduna mesedez lagunak. Ia iritsi naiz. Oso gertu nago. Gaur, unibertsua perfektua da, nire ustez. Nire banda gogokoena radioet da, baina talde asko gustatzen zaitet. Eskerrik asko Rocken MXK. Eskerrik asko erran. Kaixo ebiriku. Oso jatorra zaudete. Niri jarraitzeagatik. Kaixo Abraham, aizpura. Kaixo lagunek. Manech, kaixo, omi, ekien, hogeita bederatzi, kaixo, irati. Irune, kaixo. Bai. Bueno. Konzertu bat badago. Golbidatu nazazu eta etorriko naiz. Oso fun. Konzertan. Baina doain mesedez, Ez dut nahi ordaindu. Zergatik? Horregatik bizitzen ezer ez doain. Badakit. Zer gehiago. Ondolo ingrat. Barregarria. Jende gutxi esan dit ni barregarria naiz. Irakats iezazkidazu esaldi berriak lagunak. Irakats iezazkidazu esaldi berriak mesedez. Eskerrik asko manetx, oso jatorra zara nire jarraitzeagatik. Lagunak, egunero euskeraz hitz egiten dut zurekin, nire lagunekin, jende kalienekin. Zergatik. Euskeraz bizi nahi dut eta ez dut sentitzen. Euskera oso hizkuntza zaila da, baina badakizu. Horrelakoa da bizitza. Kaixo Kimi, zelan zauz nongokoa zara. Wow. Eskerrik asko Nagore, oso jatorra zara. Lagunek. Arpidedunak. Berriak. Regalo para vosotros. Zuentzat. Un regalo. Katua bat. Hiru katua. Hiru katu. Zergatik ez. Eskerrik asko partetzeagatik. Eskerrik asko Kimi. Oso ondo hitz egiten duzu euskara. Eskerrik asko Kimi. Oso jatorra zara hori esateagatik. Euskara oso hizkuntza zaila da, baina horrelakoa da bizitza. Eta nire bizitzan euskaraz bizi nahi dut. Orain batuan. Baina etorkizunean ez dakit.
Maybe in a different dialect. Different dialect. Agian beste dialekto batean. Baina hizkuntz berria da. Nola esaten da dialekto, hau da gaztelano. Nola esaten da dialekto euskeraz, lagunek. Ez da gaztelarez hitz egiten, bai. Hizkera, hori da, eskerik asko, Ruben. Ruben, zer nahi duzu? Ruben. Yeah, alien bat, Ruben. Ciao, toma. Eskerik asko, lagun. Guazen. Zuzendu nire akatsak mesedez, lagunak. Maybe in other dialect. Euskeraz bizi nahi dut, baina orain batuan, baina etorkizunean agian beste Nola era? Hizkera. Beste hizkera batean. Hizkera. Agian beste hizkera batean. Biziko dut. Biziko dut? Ez. Bai ala edo ez? Ala ez. Eskerik asko Marbal. Partekziagatik. Nire lagun batek euskeraz abesten dut. Entzuterik bai, ezainez izena du. Ezainezin izena du? Abesten du. Abai? Euskaraz abesten du. Entzuterik bai. Ezainezin. Bere? Oso ondo. Yes, please. Eskerik asko gomendatzeagatik. Nire playlistean dago, nire zerrendean dago, kaixo Scottean dago. Hemen dago, lagunak. Spotifyen jarraitu nire kontua mesedez. Eta joan den ostiralean tema berria iritzen dut. Crushed Ice izena dut. Inglesez dago, baina ederra da, nire ustez. Entzun mesedez. Eta gero, entzun nire playlist Kaixo Scott. Eta jarraitu nire mesedez, lagunak. Jarraitu nire euskeraz ikasten laguntzen jarraitzeko. Begira, eskerik asko, Oso ondo. Goazen, dialekto hizkuntzen nongoa zara. Ni, estatu batuarra naiz, Mexiko berrikoa naiz, Mexiko berria egomendebaldean dago, estatu batuetan, Texas eta Arizona artean dago. Oso estatu lasaia da. Han ez dago jende askorik. Partekatzeagatik. Moda in the house. Moda. Ongi etorri moda. Eskerik asko Juan Fran. Tomatolandia. Oso gustantzen zait zure izena. Oso kreatiba da. Oso zure izena. Juan Fran, Tomatolandia. Venga, moda. Zer nahi duzu? Katu, payaso, robotua. Zer nahi duzu? Ete ez oso cool.
Aber gustatzen zaizun. Zer da aber? Talde bat? Albert, talde bat? Zer da? Esne beltza entzuten ari naiz. Bueno, moda, zurentzat, regalo bat. Oh, I know how to say that, guys. Opari, regalo da, opari. Zurentzat moda. Ea, esaniz gustatzen zaizun entzun. Venga, a ver. Hemen, a ver. Ruben. Nungo zea. Oraintxe. Eskerrik asko aldabe. Jarraitu nire euskara ikasten laguntzen jarraitzeko mesedez. Eta partekatu nire live zure lagunekin, zure familiarekin, zure txakurrerekin, munduanekin. Eskerrik asko aldabe, oso jatorra zara. Regalo bat zurentzat. Opari bat. Moni. Aldabe. Ez, esan ezin. Entzun roten, zer da esan ezin? Zer da esan ezin? Talde, ez dut ulertu barkatu. Esan ezin, hori da. Goazen, ez zuten ari gara lagunak. Esan ezin. Zergatik ez. Zer abesti, esan eziren abesti, zein abesti nahi duzu? Esan ezin, oraindik? Ok. Oh, pobrecito. Está llorando, no le esaten da, está llorando. Badakit. Negarrez ari da. Negarrez ari da. Okay. Gustatzen zait, oso gustatzen zure hautza. Okay. Esan ezin lagunak. Entzuten, oso cool. Oso gustatzen zait. Hau da oraindik. From now on. Bizotzetik. Abesti da. Kontzertua daukat. Zarautzen, Gastaizen, Larrabetzuan, Ordizian, Altsazuan, Biabonan. Nongoa zaudete lagunak.
entzun duzu itxasoa gara abestia? Itxasoa gara oso abesti polita da, badakizu. Txaldeon Euskal Naparra, zer moduz laguna. Txaldeon. Bikotzetik Gatibu. Guazen. Eskerik asko Ruben, oso gustatzen zait. Jarraitu nire lagunek. Mesedez, posten esan ezin gustatzeaz. Oso cool. Cool. Non esaten da lasaia. Musika lasaia da. Nire estiloa da. Radio Raim nego korrian. Vale. Entzun duzu Etxepe. Bazen. Eskerik asko Lander. Lander. Opari bat zurentzat. Etxepe, guazen. Alboka. Guazen. Atxepe, hau da atxepe. Asheri, Fane, Eli, Feze, featuring Gozategi, Alboka. Nice. Oso, cool. Pixka bat rap, pixka bat euskal dantza, pixka bat euskal musika, zer gehiago pixka bat Eminem, zergatik ez. Ekin Eminem, nongoa zara zu Eminem? Donostiarra naiz. Nafarrakoa da Eminem Nafarrakoa da. Hori da. Euskal musika modernizatzia, hori da. Little, nola esaten da, voice encoder. Ez dakit gustoko dudan. Zergatik ez lagunak. Nire playlisten dago. Kaixo Scott, hau da nire playlist lagunek. Zazpi saves. Asko nahi dut. Gehiago nahi dut lagunek. Pon akabo. Zer da akabo? Tarde bat ala abesti da zuzenean. Akabo. Artista da? Baina, zer da bengo? Zer da bengo? Abesti ala... Abesti edo talde bat. Eskerik asko. Wow. Pixka bat asko niretzat. Baina, ondo. Eskerik asko, Javi. Jarraitu nire mesedez lagunek. Jarraitu nire euskara laguntzen ikasten laguntzen jarraitzeko mesedez. Eskerik asko gora Nafarroa. 1512. Nice. Gora, opari bat zurentzat.
Zer nahi duzu moni, zergatik ez. Gora. Etzoz nahi ebestia. Akabo. Etzoz, estot nahi. Zer da estot, watxupi. Pon akabo, elaznab. Zer da hau? Ez dut ulertu. Bueno, lanugenek. Euskal Naparra zer entzuten nahi du. Gorra Nafarroa, bai. Noski. Beti gorra Nafarroa. Bestige. Entzun. Bestia. Galdera badut, watxopi. Zergatik edazten hizkuntza hau jotarekin. Bestie. En vez de bestia. Horregatik. Bestia da. Bestia bezala. Aha, euskalki bat delako. Nongoa zarazu, watxupi? Nongoa zarazu? Oso interesgarria niretzat. Horregatik batuan bakarrik hitz egiten ari naiz eta edazten ari naiz. Batzuetan. Berritxu. Berritxu herria da. Berritxu. Non dago berritxu? Pavimentuak? Hemen? Autoz berritxu? Ez. Non dago? Berritxu. Non dago berritxu? Berritxua? Hemen? Hau da berritxua? Nola esaten da, estoy perdido. Berraitxua. Berriatxua? Berriatxua? Hau da zu, anestesi musika taldea ezagutzen duzu? Nengoa zarazu, watxupi. Anestesia musikaldea da. Aha! Hau da zure herria? Berriatxua? Berritxua? Ni laudiokoa naiz. Matxupi, nire zerrendan dago. Towns to visit. Zerrenda bat azten ari naiz. Hori da. Herri politxe da, oso ondo. Eskerrik asko gomendatzeagatik. Bueno, opine ez dut nahi. Venga, watxupi agur, egunon. Lekeitio better. Bueno, Lekeitio oso polita, oso herri polita da. Oso ederra da. Laudiokoa naiz. Guazen, kepita. Ez dago. Laudio
Laudio. Non dago laudio. Nongoa zaudete lagunek? Ja, musika bat. Vendetta. Zarautz. Zer da ipini? Ez dut nahi. Ongi etorri lagunek, Itzoz, Xolon, Lur, Maider, Omni, Madi. Ongi etorri nire klasean, hau da nire mintza praktika euskeraz. Ostatu batuarra naiz eta euskera ikasten ari naiz. Egunero pixka bat hitz egiten zurekin TikToken live. Partekatu mesedez nire live zure lagunekin, zure familiarekin, zure txakurrerekin. Eta baterez, batez ere, partekatu euskeraz hitz egiten ez duten lagunekin. Eta jarraitu nire euskeraz ikasten laguntzen jarraitzeko mesedez. Venga. Eskerik asko. Zure likes. Egin dezagun laburpena bat. Goazen. Eta beti bezala, irakats iezazkidazu esaldi berriak mesedez lagunek. Irakats iezazkidazu esaldi berriak mesedez. Oso garrantzitsua da nirentzat. Goazen. Gaur, unibertsua perfektua da. Radioe da nire banda, nire talde gogokoena, nire talde. Lagunek, esaldi bat, bizitzan ezer ez da doain. Sentitzen dut, baina sentitzen dut. Baina horrelakoa da bizitza. Bizitzan ezer ez da doain. Gatibu joan den astean hautzi egin ziren eta chill mafia ere bai. Festa galdu dut. Ongi etorri nire klasean, nire klasea oso barregarria da, eta lasaia da. Hemen ez dago stresorik. Ipurdian mina daukai, zer da hau nahi? Eskerik asko Lobo, opari bat zurentzat, Lobo, moni. Ipurdian mina daukai. Zer da hau, uniai. Zer da, eskerik asko, Pam, zure opari. Eskerik asko dinosaurientzat, dinosaurio, tini daini, oso jatorra zara, Pam, zu zenbat bat zara. Aupa Markel, zer moduz. Ipurdien mina daukai, zer dau. Mesedez. Zer esan nahi du, ipurdian mina daukai. Kalian.
ilusien handia egiten zu bezalako estatu batuatar batek ahalegina egitea euskararen gatik. User 2004 zu oso jatorra zara hori esateagatik. Euskara oso hizkuntza zaila da, baina horrelakoa da bizitza. Eta bizitza txikia da. Horregatik euskaraz bizi nahi dut. Eta etorkizunean, agian, ez dakit baina agian, beste hizkera batean. Baina orain batuan bizi nahi dut. Hanga, Radio Raim oso horrelakoa da bizitzia. Radio Raim. Goazen. Horrelakoa da bizitza. Badakit, Badakit. Goazen. Radio Raim arabagaz. Goazen. Do the right thing. Donostira etorriko zara noizbait? Donostira etorriko zara noizbait? Ez dut ulertu zer, barkatu. Ongi etorri Unai, ongi etorri Kuki, entzun Nazka Crew, abestia. Egunek. Benetan. Euskara oso hizkuntza zaila da. Baina, bizitza. User, Donostian bizi naiz. Hemen dago. Oraintxe, hemen nago. Barkatu, baina hemen nago, lagun. Donostian bizi naiz, oraintxe. Duela urte bat etorri nintzen. Zu barandua zara, festetan. Bai! Ni Donostiarra naiz. Euskaldun berria naiz. Barkatu. Baina ez dut sentitzen. Euskaraz benetan, bizi nahi dut. Ez da txantxa. Ez da txantxa. Kaixo ere, bai. Entzun behar duzu infinituan zutagar. Zutagar, bai, badakit. Oso fuerte da. Nazka Crua bestia. Goazen. Alright, let's get this. Do the right thing. Come on. Do the right thing. Come on. Just do the right thing. Also polita da. Move these around so I can see them easier access.
Eta zer gehiago. Roten amairu. Oso jatorra. Oso ederra da. Come on now. Where's my live data? I don't know where I put it. Here, hemen dago. Guazen. Nire bai, User. Donosti oso hiri ederra da, eh? Nire bizitza hemen Donostien oso polita da, posten naiz, eh? Donosti arrasara imaginatzen dut. Ipine kaleko urdangainak. Mesedez, violentzia abestia. Violentzia oso gerrestia da. Bai. Ados nago. Ni ere Donostian naiz zertan egiten duzu lan. TikToker profesionala naiz. Bueno. Oraindik ez. Baina. Etorkizunean behar bada. Ikusiko dugu. Horregatik, jarraitu nire. Euskara ikasten laguntzen jarraitzeko mesedez. Eta partekatu mesedez nire live zure lagunekin. Eskerik asko User. Oso jatorra zara. Gora Nafarroa. User, opari bat zurentzat. Moni. Ez da, zer gehiago. Bai, Pam. Ok, Nazca Crew. Venga, guazen. Nazca Crew. Nazca talde da. Eta Nazca Crew abestia da, guazen. Nazca Crew. Zer da musika? Zein da musika? Hip-hop, rock, Bilbokoak dira. Aizkora Records. Gero entzun banezake jarri mesedez. Gero entzun banezake. Okay. Punk. Jarraitu nire euskarari laguntzen
ikasten laguntzen jarraitzeko mesede lagunak. Nazka crew. Pas mal. Venga, agur user, eskerik asko. Bihar arte. Agur. Ondo pasa eta gutxi gazta, Agur. Getxokoak dira. Bilbon ondoan dago, ezta? Getxo ondoan, Getxo Bilbon ondoan dago. Venga, agur. Bye. Bai, Juan nintzen noiz. Bueno, duela 6 urte, oso polita da. Jarri alduzu barkamena, venga. Azpiko abestia. Azpiko taldea da, Azpiko. Eta gero Aizkora Records. Venga, lehenengo barkamena. Eskerik asko, Kuki. Nire playlisten, hau da nire playlist Spotifyn. Eta nire playlist dago. Bueno, bi aldiz. Goazen, Aitor. Partekatu nire live mesedez. If I play music, lagunak zerbait pixka bat itzuli. Ez da garrantzitsua baina nirentzat hobeto. It's down. Bye. Barkamena. Nazkarena da. Barkamena. Nazka. Nazkarena da. Aitor esan du. Hemen dago. Tempo change. Nice. Eskerik asko, corazón. Luken, oso jatorra zara. Ongi etorri, Tibu. Ongi etorri, Peio. Ongi etorri, Ane. Ongi etorri, Alejandro. Ongi etorri, X-Foru. Eta ongi etorri berriro, Pam. Jarraitu nire euskara ikasten laguntzen jarraitzeko mesedez. Laguntzen didazu. Eskerik asko, Alejandro. Eskerik asko, Ane. Eskerik asko. Polita da. Barkamena. Zer da barkamena? Ez dut ulertu. Zer da barkamena? Nire ustez, euskal musika, nola esan dit nire bideoan, nire ustez begira. Hau da nire gaueko bideoa, haren ezein, ikasten dugu, baina nire ustez, euskal musikak dantzan nagarrez edo borrokan jartzen zaitu. Say sorry. Barkamena. Barkamena! Oraintxe! Horregatik? Oidek? Barkamena! Baina benetan nire ustez euskal musikak dantzan negarrez, dantzen gatibun, soltonamento, zetak,
dupla. Hau da musika dantza. Negarrez, Mikel Laboa. Zer gehiago. Hemen dago. Bueno. Edo, adibidez, borroken jartzen zaitu. Bai, Siberutz mesedez dantzen, no? Baina, nazka, roten amairu, zutagar, hau borrokan jartzen zaitu. Haren ezei, adibidez. Bai, oso gustatzen zai Siberutz. Entzun banezake sustrai berrian abesti bata jardezaz zakezu? Venga, Sara, barkatu. Baina, Sararen txanda da, Sararen txanda da. Pazientzia asko dauka Sara. Venga. Aizkora Records. Aizkora. Barkatu. Aizkora, Sara, zera besti, zena besti. Si no, voy a elegir yo. Eremu azur? No. Juanito Oyarzabal. Aizkora. Records. Aizkora Sound System. Nahi duzu. Ez da? Now, boys, don't get Ow. into any trouble while Mommy and Daddy are gone. And don't make a mess. Hau da Beastie Boys. Barkatu. Juanito Oyarzabal. Barkatu. Estoy perdido. Juan egin behar. Eskerik asko, Kuki. Bihar arte, behar bada. Eskerik asko, oso jatorra zara. Eskerik asko laguntzeagatik. Aizkora Records. Barkatu zara, baina ez dakit non dago. Aizkora Records. Hemen dago. Holy crap. Oh, con K. Aha. Aizkora Records. Hori da. Juanito Oyarzabal. Zaila da, goazen. Nope. Bai, ez dago. Hau? Kaleko urdanganen abestiak mesedez. Hau da, Aizkora Records. No entiendo nada, ez dut ulertu, baina oso ritmoa polita da. Bai. Goazen. Jarraitu nire, mesedez lagunek, jarraitu nire euskara ikasten laguntzen jarraitzeko, mesedez. Jarraitu nire euskara ikasten laguntzen jarraitzeko, mesedez. Asko laguntzen didazu.
Eta partekatu nire live. Bueno, 5 minutu faltan bat. Ditut. 5 minutu ditut lagunek. Zer gehiago? Azkenean. Norbait azkenean. Zer nahi duzuen? Entzun banezake, guazen. Eskerrik asko Sara, gomendatzeagatik. Banezake. Entzun benazake. Banezake. Barkatu. Borrokarako prest nago. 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 This is something I will say a lot. Venga. Eta beste azkenean. Azkenean abesti kaleko urdangainak. Eskerrik asko entzun banezake. Sustrai berriak, zeda? Bazen, oso gustatzen zait. Sustrai berriak. Polita da. Kaixo skoten dago. Hemen dago. Eskerrik asko. Solo toko. Minor. Nice. Polita. Jarraitu nire mesedez. Jarraitu nire euskara ikasten laguntzen jarraitzeko. Eskerrik asko, no entiendo. Opari bat zuretzat. Moni nahi duzu? Kaixo, Ongi etorri. Bueno, barkatu, 2 minutu faltan ditut. Baina eskerrik asko etortzeagatik, ha? Lagunak nire klasean gaur. This is a good one. Eskerrik asko, ha? Alejandro. Festa bat, jaio bat. Konzertura joan nahi dut. Oso ondo.
Roten nire tarde gogokorena bat. Eskerrik asko oso gustatzen zait. Bueno, eskerrik asko, oso cool, man. Mila esker. Mila esker. Eta abesti azkenean, kaleko ondago. That was a good one to end on. Urdangainak. Yeah, here we go. This is gonna hit. This is gonna slap. Nice. Nortasuna. Urdanga. Come on, feel the vibration. Bueno, lagunak, mila esker, etortzeagatik, eta orain bukatzen ari naiz nire mintza praktika euskeraz. Jarraitu nire, mesedez, jarraitu nire euskera ikasten laguntzen jarraitzeko. Eta partekatu nire live, nire bideoak TikToken. Hau nire kontu, ni Kaixo Scott naiz. Eta bihar arte. Txau lagunek. Eskerrik asko, agur. Agur Alejandro. Venga, ondo pasa Alejandro. Eskerrik asko, Agur. Bihar arte.